Bebarruan, eskailerak beti bezala oinez jaitsi ondoren atalburuan geratu da eta begiratuan hartu du kalea, eskerretik eskuin, poliki, xehetasun ezohikoren bat atzeman nahian. Aspaldian utzita zuen errutina, baina ibaiko gertakizunen epaiketaren gertutasunak eta semea estatu batuetatik itzuli izanak kezka zaharrak berpiztu diotenez, gogora datozkio Jaime Zabaletari hartzen ikusi izan dizkion segurtasun neurriak. Zabaleta medikuntzaren desertorea da, beste askok bezala politika profesionalarengatik utzi zuen lanbidea. Noizbait, kargu goi samarra zeukan, gobernu zentralaren ordezkaritzan eta abaituak mesede handia zor dio. Badaki, eragina izan zuela poliziak ez iezaion eragozpenik jarri semeak eta biak gertakizunei buruz egin zuten azalpenari, hots, mutilak ez zuela lagunen delituzko jardueraren berri eta lehergailuak aitonaren belaontzi mastagabetuan gordetzen zituztela jakin bezain laster ez zuela aitari esateko zalantzarik izan. Ezta aita semeak ontziralekuan azaldu zirenean ertzainari deitzeko ere. Naiz funtsean zinezko bertsioa izan arren zalantza egin zitekeen punturen bat bazuena. Zabaletaren bidez, jakin zuen alaberean ez zutela mehatxupean egon zitezkeen aztarnarik. Neurri batean bederen, lasaigarria gertatu zitzaiona. Eta beroriek zuzenean semeak isilean gorde ez badu behintzat ez dute halakorik jaso. Beldurra etortzen zaio alabaina tarteka, aldartearen arabera mendekuaren biktima izan ote den salatzeagatik.